Egunon entzuleak, ongi etorri. Aurten lujamarik ez. Hala ere nahi dugu halako mezu bat pasatu. Zeren aurten eta egun hauetan bizi dugun egoera nahiko kezkagarria zauku. Eta iduritzen zauku ez girela egoera hori usatu behar eta geroan ez liteizkela sobera usu halakorik gertatu behar. Bederen gure desirak dira hauek. Egia da mundu mailako giro orokorra pixka bat txartzen bezala ikusten dugula. Iduritzen zauku halako giro ez eroso batean girela eta hainbat gauza salatzeko badela. Lehenik eta behin badakigu aberastasun eta pobreen arteko desoreka gero talagiagoa dela. Azken xifren arabera, aberatzen euneinako batak, munduko populokantuzaren euneinako 90 baino gehiagoren aberastasuna eskuratzen dute. Bestalde, bioainiztasuna sailan ere, hor ere egoera ahanguragarri batzurat heldua gira. Badakigu, ornudunen euneinako 70, azken 20 urte hauetan desagertu dela. Bestalde, klima aldaketaren froga ere Mariluski ezin da ukatu. Lehen keinu ahanguragarriak ere jasaiten ditugu. Hala nola idorte, kontrola ezin suteak, iparpoloan ormaren hurtzea. Eta hemen ere badakigu aberatzen euneinako 10, beroketa efektua eragiten duen gasen erdia baino gehiago berek ekoizten dutela. Eta mundu mailan jaun eta jabe den modelo kapitalista ere desegin ezina dela ituri du. Eta hori guzia ez balitza aski bezala, azken hilabete untan koronavirusaren izurritearekilan ere, gure eguneroko bizian unkiak gira. Alde batetik nola zez eri diren eta hiltzen diren jendeekilan. Baina bai ere gure eguneroko bizian gure aratunatak murriztuak zauzkigu. Lagunekilan edo urbileko ekilan ere ez gira baitezpada elkartzen ahal. Eta beraz, giro oroko hortan uste dut ez giren lokartu behar, eta adi egon, eta behar bada kritikatu ere bai, eta sentsu hortarat lujamarekilan dei egiten dugu, erganez baliagaite momentu bereziuntaz, puiska bat gertatzen zaukunaren oinahiak ikertzeko, arrazoinak zein diren analizatzeko, eta horren arabera aterabideak asmatzeko edo pratikan emaiteko. Zeren aterabideak baditugu, ezagutzen ditugu, badu 10 urte batzu hauen aldarrikatzen ari direla, bai eta praktikan emaiten, behar dira orain praktika horiek eta aterabide horiek entzun, indartu eta edatu. Adibidez, gaur egun hor nire pentsetik ari nitzauzue, laborantza sailan soluzioniak ezagutzen ditugu. Eta erreski ulergarriak dira, eta entxeatuko naiz bi hitzez praktika batzu aipatzen. Adibidez hor ikusten dituzue nire behiak. Kanporat ateratzen ditut jaterat. Egan nahi behita, berek kanporat joanez janariaren bila, nik barnetik bazkatzea baino energia gutxiago galde egiten du modelo horrek. Bestalde, behi horiek egiten dute kaka. Kakarekilan, ungarririk edo kaka eta ungarriarekilan luja aberasten dugu. Landariaren dako janari bihurtaraziz. Pentseek airean den karbonoa lurpean estokatzen aldute. Manera hortan ez da ere unkailurik erabiltzerik. Horren laguntzeko ere, kulturak eta pentseak itzulikan eramaiten ditut nire funtsetan. Behitzen dituzten pentseetan irusteak ere landatzen ditut.
edo lekadunak. Landare hauek azotez luja aberasten dute. Ondorioz, hemen ere ez da unkailu beharrik. Bestalde, jotazionia edo kultura eta pentziak itzulikatuz, lujean den bizia babestua da eta indartua. Beraz, osagarri honian den lur batean, mikroorganismoak, bakteriak eta lanean hartzen aldira eta ezagutzen da gero emaitzan. Belarra zuzenean jaten duten behien esnea ere, kalitatez hobeagoa da, aberatsagoa da, izan dadin omega edo vitaminetan, eta bakotsaren osagarriaren dako ere hobeagoa. Nolaz ez aipa, kabalaren ongi izaitea, dut uste nire abereak hemen halako itxura tristea duten, naiz eta parte hoberena fite jana duten. Bestalde, oartzen gira ere, pentsa saetxean, badirela zuaitzak, zuaitz gazte edo hesi batzu ere landatu behiak. Hemen izanen da urte batzu inburuan xuri eta marmutsen gordeleku bizitoki. Hemen ere bioainistasun salbaiaren babesteko edo laguntzeko manera bat. Eta nolaz ez gero ekosistema bat eta oreka bat zainduz pozoen gutiago erabiltzeko aukera bat. Beraz, ikusten dugu laborantza sailan, baina beste sektore frangotan ere aterabideak badirela. Badu hamarnaka urte jendeak aterabideak proposatzen dituela eta praktikan emaiten, eta orain uste dugu aurri guztien sustengatzeko ordu dela. Hainbat manera badira hauen sustengatzeko eta indartzeko. Lehenik bakotsak, herritar bakotsak gure eguneroko autuetan kontsumitzeko momentuan egiten ditugun autoek ilan. Adibidez laborantzako sailarat behiziteko, beharkin nuke ahal bezain bat lokalki ekoiztua den mozkina erosi, kalitatezko desmartxetan engaiatia dena edo kolektiboki ekoiztua dena. Baina beste sektoretan ere gauza bera da, erosleok badugu eskuen molsan edo kartarek ilan, erosteko kartarek ilan podere important bat. Gero beste saila da, nolaz ez, politika orokoja eta autetxiek plantan emaiten dituzten norabideak. Eta hor ere, soluzioneak baditugu eta behar dira horiek orain sustengatu, hedatu eta albezain bat indartu. Europa mailan aste hauetan edo egun hauetan mai gainen den laborantza politika orokojaren negoziaketa, hori ere adibide ona dugu. Ez dezagun aukera hori huts egin eta ondoko 7 urteak debaldetan utzi. Egoeraren lagitasuna ikusirik, ordu da egin alafite praktika hobeagoak sustengatzea eta edatzea denen honetan. Eta politikak ere hori izan behar luke. Egan nahi baita, gehiengo baten edo denen abantailetan doatzin politikak plantan emaitea. Horra pixka bat zabaldu nahi ginuen mezua aurten. Nitarik landa lujaman mintzatu behar ziren mintzalarien mezua ere entzuteko aukera izanen duzue. Hauetan lehena Dominik Bur, aurten gure gosaita izaiteko galdeari baikorki erantzun duena. Eta ondotik beste mintzalariak, Marc-André Zeloz edo Aurélie Trouvé eta Nicolas Giraud. Bukatu nahi ginuke ere Eskualeriko Laborantza Ganbarak urte guziz bezala egiten duen diru bilketa kanpainari deia luzatuz. Egia da urten lujama ez izaiteak galtze importante bat dakarela Eskualeriko Laborantza Ganbarari eta unek urte guzian eramaiten duen lanari. Eta elkarte bat izanki eta nahiko aula ere izanki, ez da dudarik momentu berezi eta zaila hauetan bakotsaren elkartasunak lagun lezakela. Eta orduan guk ere dei egiten dugu lujama sustengatzen baduzue eta gure mezua eta filosofia sustengatzen duzuen hororek Laborantza Ganbarari zuen ekarpena egiteko. Mil esker, eskertu nahi ditugu ere
urte guziz bezala nahiz eta lujama ez den usaian bezala egin laguntzen edo sustengatzen gaituzten ba erakunde, ba partaideak. Erakundeetan izendatuko ditut Miarritzeko Herriko Etxea, Eskualegi Elkargoa, Departamendua eta Akitania Berriko Eskualdea. Eta gero partaidean izena ere aurki dezakezue gure webgunean. Mil esker deneri, esperantza dugu datorren urtean usaiako lujama bat egiten ahalko dugula. Agian, anartean egon pixkor, zaindu eta zain dezagun gure inguramena ere bai. Eister arte, mil esker.